Nafarroko gobernuak Euskara Bidea Euskararen Nafar Institutuaren bidez, Euskararen balio sozialaz eta kulturalaz motibatzeko prestatutako kanpaina aurkezten ari gara. Dales nuestro legado, dales euskera, emaiezu hemengoa, emaizu euskara, lelopean, euskararen balioaren eta garrantzitsuaren aldeko mezu positiboa zuzendu nahi zaie familia nafarrei, batit bat haur txikiak dituzten familiei. Euskara Nafarroko hizkuntza berekia da, Nafarroaren izaeraren osagarri baita espadako eta Nafar guztion ondarea. Erakunde publikoek eta lehenik Nafarroko gobernuak berak, ondare hori babesteko zaintzeko ardura dute. Azken urteotan ikusten dugu familia askotan, Euskara etxeko txikien bidez sartu dela, modu egoki eta arrakastatsuan. Hainbat etxetan, aurrek Euskara ikasteak Euskara etxe horietara lehen aldiz sartzea ekarri du. Beste batzuetan, aurrek Euskara ikasteak familian inoiz mintzatu zen hizkuntza berreskuratzeko aukera ekarri du. Horren ondorioz, Nafarroako Estatistika Erakundearen datuen arabera, belaunaldi berrietan dago Euskararen ezagutzaren portzentajerik altuena Nafarroan, 50% hurbiltzen dena. Eta Euskaraz dakiten gazte horiek dira, datu ofizialen arabera, eleaniztunenak. Hau da, atzerriko hizkuntzen ezagutza tasarik altuena dutenak. Beraz, kanpainak dioen bezala, Euskarak haur nafarrei gora igotzen laguntzen die eta hori da familiei transmititu nahi zaien mezua. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.